daukaguna da estatu kolpe ekonomiko bat, elite ekonomikoak daramana eta men egiten diote kolpe honi ia klase politiko guztia. Ez dakigu zer geratuko den zutik, orain arte egin dutena oso gogorra izan da, eta ari dira prestatzen beste pensioen erreforma bat, beste reforma laboral bat, eta nahi dute administrazioa bertan bera utzi, esparru publikoa bertan bera usten. Guk ez dugu ikusten beste egiten biderik, horrela baldin badira gauzak eta horrela dira, mobilizazioa baino hori aldatzeko. Eta ikusten duguna gobernuetatik datorrena dira aitzakiak, ohartadak ari dira bilatzen, haiek esaten dute ez dagoela alternatibarik, gezurra da, alternatiba egon badago. Esaten digute mobilizazioek ez dutela ezertarako balio, gezurra da, asko balio dute, ez dago beste tresnarik. Eta esaten digute, sindikalismoari esaten diote, bakarrik gure kezka dala enplegu finko duen jendea. Eta aurkezten bada, edo aztertzen bada, gure aldarrikapenetan sartzen dena, ari gara pentsatzen nola demontren aurre egin behar diogu langabeziari, enplegua aurrera eramateko, eta baita langabezian erortzen den jendearentzat prestazio duinak izaten.